Kaixo, diseinua fabrikazio mekanikako goi mailako zikloan, matriz egintza moduluaren barruan gaude, eta modulo honetarako sarrera txogisa materiala prestatzen ari gara, edozein irakaslek erabili ahal izateko, biharretzi, eta horretarako kontekstua pixkat azalduko dizuet. Dakizue bezala, modulo honetan bereziki trokelan diseinua lantzen da eta trokelen fabrikazioari buruzko ezagupen. Aurrera egiteko eta material hau personalizatzeko Canva tresna erabiliko dut, bai? Eta berak ematen dizkidan plantilletatik bat aukeratuko dut, bai? Egin nahi dutan azalpena roadmap motako infografia bat burutu nahi dudalako, bai? Orduan hemen ematen didan aukera aprobetxatuko dut, diapositiba berri bat gehitu ondoren, bai? Hemen ikusten dudanez, plantilla bat ematen dit, baina plantilla honetatik gauza asko ez ditut behar. Beraz, berehala egingo dudan lehenengo gauza da, gauza horiek ezabatzen joan, eta baliogarriak izan daitezkenak utziko ditut. Bai, hemen ikusten da moduan, bai. Vale. Urrengo egingo dudan pausoa da, trokel bat fabrikatzeko behar diren faseak lortu nahi ditut, bai? Horretarako adimen artifizialaren laguntza erabiliko dut, Copilot kasu honetan, Copilot tresna erabiliko dut, eta hortik edukiak bilatzen saiatuko naiz. Aurrerago, irudiak erabiliko ditut, hemen agertzen diren testuak nolabait ilustrazioen bidez ulerterrazagoak izateko, eta hemendik joango da, hemendik aurrera burutuko dudan lan hau. Auto bat fabrikatzeko proiektua dituen faseak erakutsi genituen lehendabizi sarrera moduan ikaslek hori ikus dezaten, bai? Baina guzti hori kontekstualizatuz edo kontekstuan jarriaz, horretarako analizi guzti hau egiten dela, gero autoen pieza atal desberdinak lortzeko trokelak behar direla, eta trokel hoien diseinu eta fabrikazioan dauden fase desberdinak azaltzen ziren, bai? Aurreko atalean azaldu dudan bezala, atasa honen helburuetariko bat da material hau personalizatzea. Eta horretarako gelan eginda nolabaiteko sondeo bat, non galdetu zaien ikaslei, zein atal duten gustokoago. Honen arrazoia da, gure ikaslearen bizitza profesionala alde batetik diseinura bideratzen dalako, kasu askotan, eta beste alde batetik trokelen fabrikaziora. Orduan, galdera hori egin ondoren, emaitza izan da, gutxi gora bera erdiak diseinu mundura jotzen dutela, eta beste erdiek nahiago dutela fabrikazio munduan jarraitu, ikasle asko erdi mailatik bai datoz, fabrikazio mekanikako erdi mailatik etortzen bai dira, bai? Eta hau da pixkat lan honen kontekstualizazioa eta personalizazioaren justifikazioa. Eduki horiek bilatzeko Copiloteri galdera bat egingo diot edo eskaera bat egingo diot. Kasu honetan eskatuko diot eman trokel bat fabrikatzeko beharrezkoak diren fase edo etapa desberdinak. Vale. Hemen ikusten danez, planteamendu nahiko orokor bat egiten dit, nik egin diodan eskaera esaldi honek ere oso zehaztasun gutxi duelako, bai?
Orduan, ni saiatuko naiz pixkat gauza gehiago zehazten hitz klabe batzuk erabiltzen saiatuz, bai? Horretarako, esango diona dana, klasifikatu eta azalpen labur bat eman autogintzako xaflasko piezak fabrikatzeko piezak lortzeko beharrezkoak diren trokelak beharrezkoak diren trokelak fabrikatzeko fase desberdinak. Laburbildu 6 ataletan. Mesedez. Vale. Orduan, hemen ditut pixkat gutxi gora bera behar ditudan fabrikazioaren inguruan behar ditudan 6 etapa desberdinak, bai? Aurrekoak beste taldearekin zerikusia dutenak dira, bai? Baina gero ja aurrerantzean agertzen diren beste etapa guztiak espezifikoak dira, bai? Euren izenburu eta azalpen laburrarekin nik eskatu bezala. Beraz, uste dut informazio hau behar dudan lanerako edo dituen helburuetarako baliogarria izan daitekeela. Orduan, hurrengo pausua zein izango da? Informazio hau hartu, zuzenean, bai, azalpenak hartu, posible da, eta infografia honetan testua dagoen lekuan kopiatzen joan. Bai? Kopiatzen ditugu azalpenak eta gero gauza berbera egingo dugu izenburuekin bai. Uste dut infografia hauek zenbat eta laburrauak eta laburtuagoak izan eta irudi gehiago izan, gure ikaslentzako erakargarriagoak, ulerterrazagoak eta motibagarriagoak izan daitezkela. Bai? Eta hau izango litzateke, infografia hau eraikitzen joateko prozedura. Orain izenburuak kopiatzen saiatuko naiz.
dena edukiak behintzat neure esku izan arte. Bai? Hemen izango genituzke, nolabait edukiak infografian txertatuta. Hurrengo egingo dudana da, pixkat irudiak eta ilustrazioak sartu aurretik, bai testuak eta izenburuak eta zenbakiak eta dana pixkat txukundu ordenatu, tamaina eta zehaztu pixkat, eta noski personalizazio honen barruan izenburua idatzi, ez? Estanpazio trokelak, gauza berberari buruz hitz egiten ari gara, baina ikuspuntu desberdin batetik. Kasu honetan, diseinu aldetiparik, diseinuaren faseak barik, fabrikazio faseak, deskribatu nahi ditugunez, gure izenburua ere, edo izenburu orokorra, jarriko dugu. Infografia honekin jarraitzeko, hurrengo pausoa izango da, hemen jarri ditugun testuak ilustratzen duten testu horiek irudiz laguntzea. Eta horretarako Gemini adimen artifizialeko tresna erabiliko dut, eta adibide gisa jarriko dut hemen hasikerako testua kontekstualizatzen duen edo deskribatzen duen irudi bat aurkitzen saiatuko naiz. Kasu honetan, diseinu kontzeptuala deskribatzen duen irudi bat. Google Geminira joango naiz eta esango diot genérame una imagen donde una persona esté diseñando un troquel frente a un ordenador. Pixkat tardatzen du, baina ze emaitza lortzen dugun. Hemen daukagu. Irudia ez da guztiz erakusgarria, hemen pantaila honetan ikusten den moduan, baina, beste saiakera bat egin genezake. Baina, pixkat, hemen erakusten dizudana da, zein izango litzateken prozedura irudi horiek lortzeko, bai? Orduan, irudi hau deskargatzen dut, bai? Eta behin deskargatuta, hemen daukaten irudi hau kopiatu dezaket eta hemen itxatzi, bai? Tamaina txikitu, bai? Baina, nire ustez argazkiek eta irudiek egin behar duten hau pixkat ilustratu, ez zehatz-mehatz ilustratu. Zenbat eta zehatzago egiten dugun, hobe, baina kasu honetan lehenengo fase hau deskribatzeko baliogarria izan daitekeela uste dut, bai? Eta prozedura berbera jarraituko dut hurrengo fase guztiak ilustratzeko, baina bideoaren luzera ez pasatzeko, hau grabaziotik kanpo egingo dut, gero azkenean emaitza erakutsiko dudalarik. Labur bilduz, eta irudi guztiak lehen erakutsitako prozedura jarraituz lortu ditut, bai? Gero egin dudana da pixkat aurreko infografia edo aurkezpenetik desberdintzeko tituluak koloreak aldatu, bai?
talde bakotxak jakin dezan zein ataletan, zein atal bereizten ari den edo lantzen ari den. Espero beraz, material hau, beste irakasle batzuentzako ere, adibide gisa edo baliogarria izatea.